Kaixo, Txomin? Zemuz? Ze? Euskal Herriko hiriburuak errepasatzen? Jo, ez zera Antxesterri, bestela katu egingo nau. Baina oraindik Donibane Lohizune eta Donibane Garazi nahastu egiten ditut. Badakit hoietako bat Nafarroa Beherako hiriburua dela. Baina, Jen, edo pasai Donibane? Bueno, berdin dio. Espainiako hezkuntza sistema kolonizatzaren biktima bat naiz. Baina azula sai, Txomin. Zortziek bat egiten dugunean, indarrez ezarriko dugu euskal geografia txikitatik, ezta? Eta zuzera prozesioaren gidaria, zuzera gure esperantza. Ze, eh? Ze pasan zaizu? Nien ez lideron bat, Larra. Nik ezin dut Euskal Herria salbatu. Berreskuratu beharrekoa Zaziak bat falazia Zortziak bat gure egia Erri horia Zigoren euskal provinzia Eta esan zidan Benga, animatu, Txomin! Jende moloi pila bat ezagutuko duzu, jende superinteresgarria, kontaktu pila bat ingo dituzu. Baina, zu baino moloia horik ezago inunta. Hori uste nuen nik, baina Benitoren bizarrak. Sartu ginen tabakalerako festa hartan, bera beti nire aurretik. Bi pausotik behin norbait berria aurkezte zidan. Txomin, Karla, Karla, Txomin, mua, mua. Karla moda diseinatzailea da, duela zazpila bete hasi zen, baina ja lokal berria ireki du Bartzelonan. Txomin musika talde bateko abeslaria da. Ha bai, benetan! Eta zer rollo egiten duzue? Elektropop! Wow, ze cool! Nire brotherak ere horrelako bound batean jotzen du. Horrein dela gutxi ikusitun live-ean eta great! Barkatu, eske englisezko hitzak ateratzen zaizkit. Duela gutxi iritsi naiz Nueva Yorketik eta burua! Baina horrelako jendea existitzen da hemen? Izurrite badira. Store ekosistema suntxitu zuten eta orain ternuaren mila doaz. Ha, eta ez zen horra maitu. Txomin, alderdi politiko bateko liderra da. Hala, ze ondo! Nik beti pakma bozkatzen dut. Zuek ere animalien esplotazioaren kontra hongo zarete, ez da? Ba, respect! Oso shamefula da animaliekin egiten ari direna. Gu animalien esplotazioaren aurka gaude? Bai, ez da? Bueno, eiza den poraldian Chester desagertu egiten da. Ze, tiro bat jasotzeko beldurrez? Eta lengoan Karmeli ikusi nuen ate bati, soka bat lepotik utxita paseatzen. Bere maskota berria omen da. Bueno, harira. Eta ondoren kontatu nion zortziak baten kontu guztia, Herriosa Euskal Herrian sartzearena. Tipak segituan alda egin zuen. Excuse me, baina nirekin co-working ari den lagun bat ikasua egin behar diot. Berak ere start-up enpresa bat martxan jarri berri du. Eta super interesting. See ya! Eta? Eta? Ez dela bat ere guai alarra. Horren gainatu nahi dut. Txuin matxin barrena satrosta egin nahiz. Asko jota tribuko guai. Baina tribukoa. Baina ze txorra da dira horiek. Kalte egiten dizute konpainia horiek. Eta gainera, deno dakegu tribuko guai alin nahizera. Hiru aldiz suspenditu dut firsta. Gaztelania zastean txindoki puntatik entzuten da nire errein eta esen oi hartzuna. Frantsesaz hobe zitzagin. Jo, Larra, gutxi bediatutako tipua naiz. Eta bain zer eta alderdi abertzale batean sartu. Abertzale ez, independentista. Txomin, kauen Logroño, eh? Ez etorri horrela neri. Horrein bertan, atera kanpora eta esango diezu beste zein den gure liderra. Benga, Txomin, nerekin batera. Na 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 lider. Na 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 lider. Oaintxe bertan, zortziak bat prozesua eramateko, inoiz baino indar gehiagorekin sentitzen zaren esango diezu. Eta hau, geldi ezina era. Benga, altxa, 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 eta esan. Tsunami bat gara. Thank you.
Bai, bai. Ei, adi denok. Txomenek zerbait esan nahi dizue. Bai, bueno, wonderful. Bai, bai, nik ere bai badaukat proiektu bat, eh? Bai, bai, kontatuko izut kofi baten bueltan. The Chamanist. Apuntatu bai. Barkatu, eh? Horain izin dut zitzegin. Ah, eta ez daukat nire telefono konpainia aldatzeko asmorik. Bye bye, see you later. Agur. Ze, Txomin? Bota? Norbaitek eman die zaiola prozak bat, mesez. Buruan sartu zaio ez dela lider izateko gai. Ez duela nahiko mundu ezagutzen, ez dela ongi moldatzen inglesez, eta ulertu ez dizkioan beste hainbat kontu. Hori oso arazo larria da, eh? Nik adibidez, nire ingeles maila mantentzeko normalean bi ordu egiten ditut egunero. Listen and repeat exercise-ak. Joan dadila oper, edo lan egin dezala Bulebarreko taberna batean udaran, edo oso hartuko dugu Detroiteko insaitegi batean. Edo egin dezala nazioarteko bira bat, berak... Nazioarteko bira bat? Horrek zentzua eduki dezake. Bueno, nik nahiago ditut insaitegiak, eh? Gehiago ligatzen da, egia esan. Nazioarteko bira bat. Bi helburu izango ditu Txominen nazioarteko birak. Bat! Txominek bere buruangan konfidantza berreskuratzea. Ingelesa ikasi eta mundua ezagutuz. Estesan sentitu bera baino gehiago direnik festa txatxi progre guaietan ibiltzen diren guapo eta guapa guztiak. Eta bi! Aspaldian buruan neukan zerbait. Txoministok edo internazionalistak izango gara, edo ezkara izango. Edo ezkara izango. Nazioarteko aliantzak behar ditugu. Eta, jakin daiteken horrekin? Alderdi politiko freak gehiegi dago. Freak esaten da. Jakingo bazen dute zer ikusten den hortik zehar. Nola sortu daiteke? Suitzako PowerPointen aurkako alderdia? Ukrainako internet alderdia zerrendaburu Darth Vader duena. Eta Suediako Donald atearen alderdia? Uala! Nire atea Donald deitzen da? Nire atearen izena daukan alderdi bat existitzen da? Baina ze kristotaz ari zarete? La hostia! Ni beste batzuei buruz ari naiz. Garagardoaren aldeko alderdi politikoz josita dago mundua. Nola sortu daiteke garagardoaren aldeko zerbait? Ardoa bezalako zerbait edukita. Uala! Zin dut ulertu. Nik erez. Ze lotxa. Ze pozik jarriko den Donald kontatzen dio danean. Horregatik Txomin zure misioa hausia izango da. Bizitatu beharko dituzu. Txekiako garagardoaren alderdiaren lagunak. Belarusko garagardo maitaleen alderdia. Ukrainako alderdi maitale garagardozalea. Poloniako maitale garagardozaleen alderdia. Garagardoari eta gasolinari zergak jaisteren aldeko alderdi australiarra eta Norvegiako garagardoaren batasuna. Ondo bidean, nazioarteko bira bukatzerako, guztiek aldarrikatuko dute ardoa garagardoaren ordez. Ez esan plan aparte aztenik. Plan bikaina, Chester. Harrituta naukazu. En nuen imaginatzen, hilek izkurroran azpian horrelako zerbait makina zezaken ez zer zegoenik. Eta nola konbentzituko ditut nik alderdi horiek guztiak? Zula zaitxo min. Herrioxako ardoak egingo du lan guztia. Eh? Bai. Bai? Larra, galdera bat daukat. Ja. Nik ere ez dakoet argi nahiko izango den temprani jorik. Ez, ez da hori. Chester da. Chester? Bai. Zer? Zer gertatzen zaio Chesterri aurkezpenekin, larra? Zer gertatzen zaio? Baitu. Egunero, trauma bat dauka, trauma freudiano bat. Edo agian izango da PowerPointaren aurkako alderdi horretakoa? Carmela, Chester da. Beti izan da horrela. Beti izan da horren analogikoa? Bai. Ondo dago? Bai. Gustora dago? Bai. Nada. Bai. Lasai? Bai. Horrelakoa da. Bai. Bai. Eta jendea den bezalakoa onartu behar da. Hori da. Bai? Baina. Gur. Aio. Ondo dago, ez? Bai. Ondo dago. Bale. Thank you.
Kargamentua listo. Animo. Lagun. Adio lagunak. Zindagit nire esku dagoen guztia egingo dudala. Gure aldarria nazioartean ozen entzun dadin. Gora Euskal Herri ardotua. Gora. Gora. Ardoa bai. Garagardoa ez. Ez. Gora txoministak. Gora. Bueno, eta orain, eta hain ze. Zer iruditzen niri buretara jolastea? Ez! Bai! Nire jolast favoritoa da, Donalekin egunero jolasten dut. Baina ahate arabarra denez, bakarrik eta orain goz, badakinen dagoen Gasteizen. Lakoa eta araban Trinidadekoa retango. Larra, larra, torri. Ea, zein da... Behen Nafarroko hiriburua. Don Ibane. Baina Don Ibane zer? Don Ibane loitzun ez. Pasei Don Ibane. Bai? Eske nazten nahi zueti. Posible alda. Hamair urte elkarrekin militatzen eta orain hau. Zortzi hiriburua jakin berdira gura alderdearen parte izateko. Bestela, badakizun undagoen atea. Bai, etxean dago. Etxea zentzen. Chester! Espainiako hezkuntza sistema kolonizatzailearen biktima bat besterik ez naiz. Bai, Larra, arrazoi duzu. Egia. Egia. Ez dago eskubiderik. Ez dago eskubiderik. Ta txomin zer. Bi aste. Europan zehar. Ea besteak ardo zaletzen dituen. Eta hemen? Hemen zer? Hemen zer zer? Hemen zer, hemen ere bai behar dela gure lana. Atzo parrandan atera nintzen. Eta ez dakizu ez erredatzen duen jendeak. Ardoa? Ez. Kalimotxoa? Gintonika! Gintoni? Gintonika! Bat eskatu nuen. Jakiteko ega zer zen. Eta hau bai oso bortitza da. Ez duzu jakingo zer deskubritu nuen. Droga dara mala, hostia! Droga! Droga! Ikusi nintuen horrelako bi pilotatxo. Hor flotatzen igerian izotartzean. Oso bortitza da, joder. Ez que, egon nintzen tipo bati plakaja bat egiteko zorian eta azkenean bua, pumba, ez que... Txomi! Txomi! Zer moduz? Zer moduz? Txeri! Auzo. Zerri! Venga, Txomin, kontatu! Arda zelatu dituzu besteak? Auzo. Txoin. Auzo. Ez dut uste, Larra. Susmatzen nuena. Auzo. Auzo. Behintzat ingelesa ikasi du ez, eta badiru di gustora dagoela. Ikasi du esaten, azam! Azom! Azom, handa, txomin! Oso gaizki ditu, tripa! Txomin! Zu bakarrik utzi. Donald, ez begiratu horrela. Ez zara zu! Ez da zure ama, ez da ere, nola izan daiteke ba! Donald! Donald! Nik horrela ezin dut jarraitu. Ezin dut, gustatzen zait!
gustatzen zait behitu. Oh, patea, Donald patea da. Donald patea da. Donald, lasai. Nortzatzen zinunik ebangu, Donald. Donald.